Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabidearen azalera bideo podcastera. Aurtengoarekin bigarren denboraldia izango dugu. Eta bueno, badakizue saio honetan lantzen dugula eskualdeko egunerokoa, gehien bat bueno, bi aldetan, arlo sozialean eta bestetik, tokiko erakundeen aldetik gehien bat. Eta bueno, ba, gaurko gonbidatuak izango dira alde batetik, Laudioko alkatea, ba, bertako tokiko erakunde horren egunerokoa eztabaidatzeko eta azaltzeko, eta bestetik izango ditugu Arrankudiaga Soioko trail lasterketaren antolatzaileak, ze horiek ere antolatuko dute erronka berezia bihar bertan, Ganeko Gorta erronka, eta bueno, ba, horiekin ere mintzatu gara. Orduan, gehiegi luzatu gabe, atsedenaldi txikitxo bat egingo dugu, eta hemen egongo gara Ainizerekin, ba, Laudiori buruz hitz egiten. Ta esan bezala, hemen daukagu gurekin Ainize Gaztaka, zer moduz? Aupa, ondo. Mila esker Ondo. ekartzeagatik. Bai, bueno, mila esker zuri, gonbidapena onartzeagatik, uste dut, lehen aipatzen genuen, pantailatik kanpo, urte mugituak dituzuela Bai, topera gaude, bai. Laudion, eta bueno, ba, tartetxoa topatzea, hona etortzeko, ba, eskertzen da. Zer moduz, prest? Prest. Ba, bueno, ba, eskertzen da prest egotea, ze hasiko gara apur bat, goian, ez? Azken egunetan, bueno, badago bolo-bolo kalean, ez? Nolabait, Laudion lapurretak daudela, segurtasunaren pertzepzioa kolokan jartzen dutela herritarrek eurek. Zerbait heldu da udalera? Bai, bai, heldu da. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela, zehaztea edo, azpimarratzea, kasu honetan, bergogoratzea Laudio herri segurua dela. Eta hau ez da diskurtso bat. Planteatzen dugunean Laudio herri segurua dela, oinarritzen gara, orain arte izandako datu objektiboetan, delinkuentzia tasetan, eta normalean, gure herria bataz besteko langa horretan beti betik egoten da. Horrek ez du esan nahi herrian gauzak gertatzen ez direnik. Eta kasu honetan, kasu konkretu honetan, ba, lapurreta bolada bat, egoten ari da. Ez dela lehenengo aldia, Laudion horrelakoak gertatu dira aurrerago, aurretik, eta orain, horrelako kasu batetan gaude. Orduan, niretzako oso ulergarria da, eta normala da, horrelako kasu baten aurrean gure segurtasunaren pertzepzioa aldatzea. Bueno, beldurrak eraginda edo dena delakoa. Baina ulertu behar dugu, ba, lapurreta bolada batek eta gure segurtasunaren pertzepzioak ere ez duela gure, herriaren segurtasuna, jokoan jartzen. Jarraitzen du izaten segurua herria. Baina dena den, guzti honen aurrean zer gertatzen da, ez? Nola, erantzuten du, instituzio batek? Bueno, ba, kasu honetan, harreman interinstituzional bat egon behar du, dagoeneko, martxan dago, dagoeneko aplikatzen da, jada egiten da, eta jarraituko duguna egiten, ulertzen dugulako, ba, gure ardura eta gure kezka instituzioetatik hori izan behar duela. Dena den, iruditzen zait oso garrantzitsua, bereizketa bat egitea edo hausnarketa bat egitea. Kasu guzti hauetan. Iruditzen zait oso garrantzitsua, segurtasunaren gaia mahai gainean jartzea. Oso interesgarria eta oso egokia da. Inkluso kasu konkretu honetan lapurreten boladaz hitz egitea, baina pentsatzen dut oso garrantzitsua dela ere jakitea bereizten eztabaida bat eta kutsu arrazista izan dezaketen komentarioak edo diskurtso arrazistak. Hauek ez eztabaida bera, segurtasunaren inguruko eztabaida, baizik eta, jarrera arrazistek bai dutela ere arrisku bat eta bai direla kaltegarriak gure herriarentzako. Orduan, bueno, pues, pentsatzen dut hori ere kontutan hartu behar dugula gai honi heltzen diogunean. Orduan, mezua apur bat da, hori ez, lanean ari zaretela beste erakundeekin momentu honetan Hori da. Eta, bueno, beste erakundeak apur bat aterako ditugu momentuz, gero itzuliko dira ere. Eztabaida egunetik, eta beste azken asteotan eztabaida sortu duen beste gai bat dago hortik, dela lehen aipatu dugu jantoki soziala, ez dena jantoki soziala, ez? Baina, bueno, gutxi gora behera, erretiratuen, San Roquesar erretiratuen klubean momentuz garatu nahi duzuen jantoki proiektu hori, ezta? Bai, bueno, lehen aipatu dizut, zera, hitz egiten egon garenean, ez dela jantoki soziala, baizik eta pertsona nagusientzako jantoki bat eta horretan aritu gara, ja ez azken hilabeteetan, baizik eta azken urteetan. Proiektu hau sortzen da aurreko legegintzaldian, aurreko gobernu taldeak nolabait aktibatzen du eta martxan jartzen du. Eta legegintzaldi honetan guk ere berreskuratzen dugun edo mantentzen dugun proiektu bat da. Hau, bueno, pues, gainontzeko urtean zehar batzorde ezberdinetan, batzordeak dira alderdi ezberdinak batzen garen komisioak, ez? Ba, horietan lantzen da, behin baino gehiagotan, inkesta egiten da, eta esan bezala, bada proiektu bat zeinetan bultzatzailea denboraren arabera, momentuaren arabera, zinegotzi alderdi ezberdin baten zinegotzia ere egon den. Azkenekoak gu. Azkenekoak hartzen lekukotza hori EH Bildu izan da, eta kasu honetan Ludi izan da gure zinegotzia. Eta proiektua ja, ba, martxan jartzeko, eman behar genuen lehenengo pausua zan, osasun sailburuarek, bueno, osasun arloarekin hitz egin eta inspekzio bat egin, lekuaren inspekzio bat egin, beraiek azaldu ziguten zeintzuk ziren lokalaren beharrak bertan jantoki bat jartzeko, eta horren ondorioz, obra bat egin behar zen, obra proiektu bat garatu behar genuen. Hori izan da, nahi genuen hobetu, lokala berez hobetu, komunak, irisgarritasuna, badira gauza batzuk, lokal horrek behar dituenak, behar izan batzuk dituenak. Egia da, hemen beste hausnarketa txiki bat txertatu dezakegu eta esan nola pentsatzen dugun txiki geratzen den espazio bat dela eta proiektu handiago bat batetan bilakatu ahal dela, baina momentuz ez da egingarria. Eta hori egiten den bitartean pentsatzen dugu ahalik eta baldintzarik onenean egon behar dutela espazio horretan. Bai, ñabardura bat, ze, claro, zuen asmoa izango litzateke egungo ambulatorioa uzten denean hara mugitzea, ez? Gure ametsa edo gure ideia litzateke, iruditzen zaigu oso interesgarria eta horretan ezin dugu baieztatu horrela izango denik, baina momentu honetan ari gara lantzen proiektu bat, etorkizunean libre geratzen den, behin ambulatoria aldatzen dela, espazio hori, bereganatzen dugunean, hor proiektu handi bat martxan jartzeko. Hori da egin nahi dugun proposamena. Baina, claro, hori ezin da izan bihar bertan, denbora bat beharko du, eta bitartean iruditzen zaigu, baldintzarik onenetan egon behar dutela. Gainera, erdigunean dagoen lokal bat da, udalaren lokal bat da, eta ondo datorkigu, egokitzea eta hobetzea espazio hori. Eta horren ondorioz, animatzen gara, egiten dugu, inbertsio handiagoa, eskaintzen diogu, eta proiektu hori, TGB baten onartzen da. Eta handik eta aste batzuetara. TGB horietan, alderdi guztiak daude. Kasu honetan ez, eta bozkan EAJ dago. PS ez dago T G B-an. Eta hurrengo asteetan mozio bat, aurkezten dute, proiektu guzti honen kontra, esan dezakegu. Orduan, harriduraz eta penaz hartzen dugu, baina momentu horretan konkretuan ulertzen dugu ez direla baldintzak nahikoak ematen proiektu horrekin aurrera egiteko. Orduan zer gertatzen da? Jubilatuen etxeko asanblada deitzen dute. Asanblada guztietan, horrelako asanbladetan gure zinegotzia joaten da. Arduraduna den zinegotzi hori joaten da. Hori ohitura da. Eta bertan, galdetzen diote, nondik norakoak, proiektuaren nondik norakoak, zelan izango den, azalpen guztiak ematen ditu. Eta horren ondorioz, bozketa bat egiten du. Eta nabarmena da, Aldeko jarrera. Aldeko bozkak irabazten du eta modu, bueno, pues, gainera modu nabarmenean. Beraz, azken kapituloa, eta momentu honetan zertan gauden, gobernu taldeak hartu du erabakia eta horrela publiko egin du, ulertzen dugula, nahiz eta mozioa errespetatzen dugun, orain arte egindako lanaren ondorioz, alderdi ezberdinek bultzatu duten lan bat dela ikusita. Inkesta bat egin zela eta horren aldeko jarrera egon zela. Egon dala, bozka bat, bozketa bat eta ere horren aldekoa izan dela. Eta proiektua onartua dagoenez, ulertzen dugu legitimidade nahikoa daukagula horrekin aurrera egiteko. Eta gainera, ilusio handiz, pentsatzen dugulako benetan onuragarria dela eta herriarentzako ona dela, horrekin jarraituko dugu. Azken ñabardura bat, gai honekin, pertsona nagusientzako, proiektu hau ez da bakarrik elikadura aldekoa, bai? Baina bada ere ez, nolabait, Bakarrik, bakarrik dagoen jendea nolabait laguntzeko, ez? Hori da. Nahiko integraziorako edo, bueno, perspektiba soziala badu. Bermatzen dugu elikadura egoki bat, izatea, agian ezin duten horientzako. Eta aldi berean, hautatua ez den bakardade horretarako tresna bat bezala, erabili nahi dugu eta, bueno, pues, komunitatea indartu eta orduan, gure bizitza ere osasuntsuagoa bilakatu, ildo horretatik. Elkarrizketa hasi dugu pil-pilean dagoen gai batekin, eta orain badaukagu beste bat ere, tamalez ere, nahiko, bueno, herritarren egunerokoan ere eragiten duena, ez? Eta hori da Renferen edo Renfeko C3 zerbitzuko egoera. Ez dakit gai hau ere heldu den udalera, zelan lantzen ari zareten, zer dakizuen. Heldu da, bai. Egia esan, Renfe eta Adifekin harremana daukagu orain dela ja urte luze. Gure, asmoa izan baita, hilabete guzti hauetan gure tren geltokia eta gure, apeaderoak edo bestelako geltoki horiek, dituzten irisgarritasun baldintzak eta segurtasun baldintzak hobetzea. Eta horretan ibili gara beraiekin. Santa Cruzen azken aldian egin dira hobekuntza txiki batzuk, baina guk, gehiago nahi ditugu eta horretan ari gara. Eta, egoera honetan edo harreman honetan sortu da bestelako gatazka konkreto bat izan dela gure zerbitzuak izan dituen kalteak. Kalte hauen, edo kalteak edo, bueno, oztopoak edo, honen inguruan, herritar askok egin dutena izan da udalari eskatu, udala, erregistratu, kexa udalean erregistratu, Renferi adierazi ahal izateko. Gure kasuan, eta gainera ja, harremana bagenuenez, sortua eta oso erreza izan da guretzako, zuzenean trasladatu kexa guztiak eta, azalpenak eskatu Renferi. Egia da, Renfe eta Adifen arteko harremana hain estua izan da, zaila dela askotan, nori zer eskatu, eh? Eta kasu honetan, beraiek planteatzen digutena da, obra dela eta Adifek baldintza batzuk jartzen dituela, baldintza murriztatzaile batzuk, eta Aipatu behar da hori, ez? Basaurin egiten ari direla, bai. egiten ari direla obra bat geltokian, eta horrek dena baldintzatzen du. Bai, zenbatero ateratzen den trena, ibilbidearen, Iraupena. iraupena eta ordutegiak. Bai. Eta, bueno, alarma gorria ere piztuta duen beste gai bat da, Maderas de Llodio enpresako egoera. Azken asteotan, azken astean bereziki, biziki kritikatu dute langileek erakunde publikoen jarrera eurekiko, bereziki Eusko Jaurlaritzaren jarrera eta Arabako Foru Aldundien jarrera. Zer egin du Laudioko udalak, lan gatazka honetan? Bai, kasu honetan pentsatzen dut eta, aukera dudan bakoitzean egiten dut, iruditzen zait oso garrantzitsua lehenengo eta behin, fokoa zentratzea langileengan. Eta fokoa zentratzea langileengan esan nahi dut, Ulertu behar dugulako ez daudela 39 edo kasu honetan 35 kaleratzeak borrokatzen, baizik eta ari direlako nire ustez Aiaraldearen industria, Aiaraldean ditugun lanpostuak eta Aiaraldearen etorkizuna defendatzen. Pentsatzen dut historia honetan, ba, beste kapitulo bat dela Maderas de Llodio, eta bertan daudenak piketean egunero kalean, ba, beraiek ez dute aukeratu hor egotea. Ez dute protagonista izan nahi, baina berariei egokitu zaie, eta pentsatzen dut ba, begirune horiez horretatik begiratu behar dugula gainontzeko auzokideok eta pentsatu guztiona dela borroka eta guztiok defendatu behar dugula gure eskualdearen, Aiaraldearen etorkizuna. Eta aukera dudan bakoitzean horra zentratu nahi dut zera fokoa. Dena den egia da, ere galdera oso interesgarria da, berriz ere, eta instituzioek zer egiten duten kasu honetan, ez? Diputazioa eta Eusko Jaurlaritzaren kasuan, beraiek daukate eskumena, bai industrian eta baita, esan dezakegu enplegu politiken harira, ez? Nik uste dut oso garrantzitsua dela oso argi izatea zer nahi dugun horrelako bi erakunde handi hauetatik, ez? Eta uste dut oso garrantzitsua dela eskatzea edo exijitzea Aiaraldearentzako deslokalizazioa eta desindustrializazioa ekidituko dituzten neurriak. Hori da behar duguna. Eta kasu konkretuan, Maderas de Llodioren kasuan, zer egingo den hori ekiditzen. Eta aldi berean, udalaren egoera zein, ez? Zer egin dezake udalak. Kasu honetan guk ez ditugu eskumenak, ez daukagu industriarako eskumena, baina bai daukagula kezka. Eta guk bai daukagula ba, herritarren babesaren beharra eta gure industria, ez, gure herrian gertatzen den guzti horren, ba, ardura eta kezka. Horren puntutik, edo hortik abiatuta, egin behar genuen lehenengo gauza izan zen, ba, komitearekin harremanetan jarri eta lantegiarekin harremanetan jarri. Lantegiarekin harremana, ba, lehenengo deian amaitu izan zen, horrela nahi izan zutelako, eta guk, bueno, pues, nahiko genuke mantendu harreman hori, iruditzen zaigulako oso garrantzitsua eta benetan, jarrera arduratsua iruditzen zaigulako mantentzea harreman hori, baina, ezinezkoa bada, ba, bere horretan geratu behar den, ba, ibilbide bat da, ez? Baina bestetik daukagu komitea, eta komitearekin, oso argi azaldu genien bi helburu izango genituela beraiekin. Alde batetik, zaintza. Gure herritarrak dira, kalean daude, ez da erreza, bakoitzak, ba, etxean badu bere egoera pertsonala eta berez, ba, pikete batetan egotea edo kalean egotea gogorra da, eta nahi dugu, sentitzea udala bide lagun eta bueno, pues, ahal dugun horretan, ba, gu beraien ondoan gaudela. Eta bestetik, proposatu genien gu ere izan ahal garela dugun entitatea dela eta, ba, bozgorailu. Bai, ba, orain adibidez zuk galdetzen didazunean, ez, komunikabideek horrelako galderak egiten dizkigutenean, beraien mezua adierazten, eta baita, ahal ditugun ate guztiak jotzen, adibidez, industriarena edo behar diren guztiak. De hecho, zoritxarrez, baina ikasiak ditugu zeintzuk ate jo, ikasi ditugu ate horietara jotzen, ikasi dugu, eta ez da lehenengo aldia egiten duguna, eta bueno, behar den guztietan egingo dugu. Eta, bueno, beste erakunde batekin ere harremandu duen gaia da kultura etxearena. Bai. Ematen zuen irekitzear zegoela, ez? Bai. Baina orain zein da egoera Bai. zehazki? Bai, a ber, kultura etxea martxan jartzeko bi ibilbide edo bi lan esparru martxan daude eta biak paraleloan doaz. Alde batetik da obra, eta obra hori ba nola bukatzen den, ez? Eta bestetik, ba, badago lantalde bat, kultur kontseilutik sortzen den lantalde bat, ba, hori nola kudeatu, ez, nola osatu, nola beteko dugun eta nola aktibatuko dugun. Pentsatzen eta aztertzen eta antolatzen ari dena. Orduan, batak bestea nolabait baldintzatzen du. Obra amaituta dago eta denok ikusi dugu nola obra amaitu den. Baina orain gertatzen zaigu edo geratzen zaiguna da hitzarmena sinatzea. Hitzarmena diputazioa eta udaletxearen artean sinatzen da. Eta dokumentu horrekin nolabait udalak jasotzen du espazio hori. Eta bere erabilera nolabait horretarako eskubidea jasotzen du. Orduan oso garrantzitsua da bertan Eskubideak eta ardura. Bai, hori da, eskubideak eta ardurak, hori da. Eta hori oso garrantzitsua da ondo zehaztea. Are gehiago, eta horra gure kezka eta horregatik, bueno, pues ez daukagu argi noiz izango den hasiera data, egia da hitzarmena oraindik ez dagoela sinatuta, baina akats batzuk agertu dira obra amaitu ondoren, pentsatzen dugunak, ba, bueno, badira akats ezberdinak dira, batzuk ba, ez dira hain garrantzitsuak, edozein obretan gertatu daitezkeen akatsak dira, baina beste batzuekin ba, kezkatuta gaude eta nahi dugu ikusi ba, zer ibilbide hartzen den, zeinek konpontzen duen, bueno, segurtasuna izan behar dugu hitzarmen hori sinatzen dugunean, ba, akats horien kontura. Denok ezagutzen dugu kasinoan hasiera hasieratik hezetasunak izan ditugu eta oraindik konpondu gabe ditugu. Orduan, ez dugu egoera hori errepikatu nahi, eta, bueno, pues, egia da, ari ginen pentsatzen sartuko ginela ja, edo behar genuela ja izango genuela buruan inaugurazioa, ez da horrela izan. Baina dena den jarraitzen du beste bigarren bide horrek jarraitzen du lanean, eta beraien lanaren izaeraz agian ba, bi kontzeptu edo bi ideia nagusi azaldu daitezke. Eta alde batetik da, ordura arte zeuden eragile guztiek lekua izango dutela berriz hara bueltatzeko, ez bada beste leku bat aukeratu dutela, baina beti ere, eskaini behar zaie bertan, izateko espazio bat. Eta bestetik, bueno, ba, izaera sortzaile eta, kultura sortzaile ideia horrekin, ba, bestelako, ba, kulturari dagozkion bestelako eremu batzuetan jarduten duten pertsona elkarteei ere, ba, gonbitea eskainiko zaie bertan parte hartzeko. Eta hau, bueno, galdera hau bada apur bat, kafezaleentzat, baina azkenengo udal osoko bilkuran egon zen eztabaida luze bat jaien inguruan, alderdikeria, eta oker ez banabil, eztabaidaren iturburua izan zen EH Bilduk pankarta bat jarri izana jaietan. Bai. Zer esan behar du, edo, zer esan behar duzue horri buruz, edo nola azalduko zenukete eztabaida horretan? Bai, nire irakurketa zein da. Ba, bueno, pentsatzen dute, edo nik egiten dudan interpretazioa da, mozio horretan planteatzen zigutena zela, alderdiek, gainontzeko alderdiek. Bueno, egiten zuten hausnarketa zen, jaietan, edo zalantzan jartzen zuten jaietan, ba, edo jaiak izan ahal ziren, aldarrikapenerako espazio bat, eta, hori, nolabait lotzen zuten EH Bilduk, Askatasuna haizea lelopean jarritako, pankarta batekin. Horren kontura bi idei. Alde batetik EH Bilduk adierazpen askatasuna errespetatzen du eta bermatuko dugu. Pentsatzen dugu ezin duela inork erabaki noiz bai eta noiz ez, aldarrikatu ahal den. Eta horren, bueno, pues, ondorioz edo aipatu, ba, hemendik aurrera EH Bilduk erabakiko duela noiz aldarrikatu eta, gure herriari dagokion ordenantza aplikatuz, ba, jarriko ditugula behar ditugun pankartak. Eta EAJk ere kritikatu du, jaiak baloratzeko orduan, erabili izana udalak berak sustatutako inkesta bat, eta inkesta hori jende gutxik, bete zuela. Ez dakit, nola baloratzen duzu ere kritika hori. Bai, egia da, nik, horren aurrean, Bueno, zalantza bat sortzen zait. Ez daukat oso argi zer den kritika. Galdetzea, udalak galdetzea edo herritarrek ez erantzun edo herritar askok ez erantzutea. Ez daukat argi. Azken finean, pentsatu udalak jaien ostean beti egiten duela balorazio bat. Hori urtero egiten da. Eta orain arte inoiz ez dela galdetu. Orduan, gu atera, osea, egia da, lehenengoz, balorazio hori egiterakoan lehenengo galdetu dugula. Eta galdetzean, eman ditugunean emaitzak, esan dugu 23 pertsonek hau esan dute. Orduan, pentsatzen dut aberasgarriagoa dela, nahiz eta 23 erantzun izan. Erantzun bat ere gabe balorazio bat ematea baino. Hori, bueno, ez, irakurketa bezala, edo interpretazio bezala. Egia da, honen aurrean, inondik inora ez dugula ezkutatu, 23 pertsona izan direla bakarrik planteatzen dutenak edo egin dutenak inkesta. Bai, egia da, barne hausnarketa bat egiten dugula eta pentsatzen dugula, ba, bueno, jo, ba, oso inkesta edo oso galdetegi sakona izan dela, gainera garatzekoa, galdera pila bat egiten zirela, gauza, pues, praktikamente denaren inguruan galdetzen zela, eta agian, por supuesto, hurrengo urtean egingo dugula berriz, baina saiatuko gara erakargarriagoa egiten inkesta hori. Eta, listo, horrekin pentsatzen dut, osea, hemendik atera behar dena da, positiboa dela galdetzea, eta saiatuko garela, ba, jende gehiagori heltzen. Eta Omniak bere aldetik, salatu du, udal gobernu talde honek eta aurrekoak ere ez dutela, zera, hizkuntza eskubideak, ez dituztela, bermatu, udal zerbitzu batzuetan. Bai, a ber, pentsatzen dut ere, agian horrela esan da, lar orokorra dela eta zehaztapen handiagoak behar dituen, ideia bat dela, eh? Gehiago, azaldu beharrekoa. Agente orden lanpostuei dagokion, gai bat da. Osea, zentratzen duzu gehien bat, Bai, udaltzaingoan. Udaltzaingoan, lanpostu konkreto batetan. Lanpostu horietan, EH Bildu alkatetzan, aurreko alkatetzan zegoela, hau da, Natxoren garaian, hirugarren hizkuntza eskakizuna ezartzen die lanpostu horiei. Eta gero, hurrengo legegintzaldian, E A Jren garaian, bigarrenera jaisten di. Eta ja behin bigarrenera jaitsita, ateratzen ditu, edo lanpostu eskaintza hori egiten du. Horiek judizializatu egiten dira. Hain zuzen, ez dutelako, hizkuntz eskakizuna errespetatzen, dagokiona. Eta ebazpena, nola ez? Bueno, pues, bigarren eskaera, hizkuntza eskakizun horren kontrakoa da, eta bien bitartean zer gertatzen da? Legegintzaldia aldatzen da. Eta guk sartzen garela. Baina sartzen gara prozesu batetan zeinetan oraindik judizializatuta dagoen. Orduan, gu momentu honetan epaitegiaren menpe gaude eta itxaron behar dugu epaitegiak zer esaten duen hori aplikatzeko. Orduan, zer egingo dugun? Ba, epaitegiak esaten dugunean. Baina noiz egingo dugu? Ba, epaitegiak esaten dugunean. Eta bitartean, ezin dugu ezer egin, errespetatu behar dugulako, bide judizial hau. Orduan, esatea guk ez dugula, babesten, bueno, pues ez dakiten, hori, estirar el chicle, ba, pixka bat luzatzea edo argudio hau lar luzatzea. Eta azkenengo galdera, nola doa Abasto Plazako ostalaritza zerbitzuaren deialdia egin zenuten? Bai. Ez dakite norbaitek eman duen izena, Ez. Azaltzen dizut. Bai, egia da, bueno, Abastos plazaren birgaitzea handiagoa da, gauza gehiago suposatzen ditu, baina, kasu konkretuan, ostalaritza lokal bat, aurre ikusten du, eta horretarako, ba, lizitazio bat prestatu behar da. Lizitazio hori prestatzerakoan, idei bat genuen oso argi, eta zela, ba, espazio horren filosofia, edo filosofiak bat egin behar duela Abastos Plaza horrekin. Ezin duela ahaztu non dagoen kokatuta eta hein batean zertarako den, edo zer bultzatu behar duen. Zentzu horretan, planteatzen dugu filosofia hori errespetatzeko, baldintza batzuk, edo, puntu batzuk ezartzen dira. Adibidez, Abastos plazaren ordutegia errespetatzea, edo, komertzio, lekuko produktua erabiltzea, pixkat lantzea eta, goraipatzea pixkat, ez? Daukagun produktu hori. Eta, estrategia bezala edo planteatzen dugu ere, aldi berean, gure helburua bada, edo estrategia hau bada helburu duena, proiektua errotzea eta proiektua, estabilitate bat, izatea proiektuak berak, eta horretarako planteamendu bat egiten dugu. Dala, claro, orain, zerotik hasi den eraiki den espazio berri bat da, espazioa dago, baina hornitu behar da. Orduan planteatzen duguna da, edo lehenengo pauso honetan, proposatu duguna da, hornitzea etorri behar den pertsona horrek, baina guk guzti hori amortizatzeko denbora emango diogu. Zergatik? Ba, helburua delako hori. Zuk inbertsio bat egin, baina guk ematen dizugu denbora. Nahi Osea, nolabait lotzea proiektua tokira. Hori da, errotze aldera. Iruditu zitzaigun, ausartak izan behar ginela zentzu horretan, jakinda, igual ez zela, ateratzen, eta horrela ez balitz, udalak asumitu beharko lukeela, hornidura, eta bestelako baldintzak apurtxo bat mugitzea, ez? Eta asumitu genuen, hori gertatzeko arriskua, eta lehenengo saiakeran, desierto geratu da, eta orain, laster aterako dugu bigarren lizitazioa moldatua zentzu horretan. Filosofia berdinarekin, hori ez dugu aldatu nahi, baina, pixkat erakargarriagoa bilakatuz. Ederto, Ainhize, mila esker gurekin Zuei. egoteagatik, pilpilian dauden, gai horiek, lantzeagatik, eta, tartetxo bat egiteagatik, agendan, Zuei, zuei. guretzat. Eta orain, beste gai arinagora joko dugu, Arrankudiaga Zoio traileko antolatzaileekin mintzatu ginen atzo, ze gaur ezinezkoa zuten hona etortzea. Orduan, eurekin izandako solasaldia eskainiko dizuegu jarraian. Azalera podcastean jarraitzen dugu eta gaurkoan gurekin ditugu, Aritz Letudiaga eta Ugaitz Lekue. Eurak dira Arrankudiaga Trail, lasterketako antolakuntzako kideak. Hain zuzen ere, larunbat honetan, ospatuko da Arrankudiaga Zoioko trail lasterketaren 12. edizioa, oker ez banago. Baina aurretik, ostiralean bihar bertan aperitibo txiki bat prestatu duzue, eta zuek zarete hain justu, ez, aperitibo horren, sukaldariak nolabait esatearren. Kontatuko diguzue pixkat zer den biharko prestatu duzuen zera berezi hori? Bai, bihar, erronka bat, prestatu dugu, txirrindulari eta korrikalari baten artean, Aritz eta ni, Aritz korrikalari eta ni txirrindulari, eta Goiko Oganera igo eta jaistea da erronka. Bai, beti egon da holan, urteetan zehar egon da, holan, antzinako errekord bat edo Goiko Oganera igo eta jaitsi, 45 minutu inguruan edo egiten zala esaten ebana. Akreditatuta dago edo da pixkat leyenda urbana Hori da, bat. da leyenda urbana eta gura dugu guk, hori, akreditatzea edo, holako marka bat, eta pentsatu dugu egitea, hori, korrikalari bat, txirrindulari baten kontra, egoteko holako pike moduko bat edo. Orduan, imaginatzen dut, erronka badela, igo eta jaitsi Goiko Oganera, Arrankudiagako plazatik, hasita. Imaginatzen dut, hasierako partean, txirrindulariak edukiko ditu, lan gehiago izango dituzula goraino igotzeko, baina gero jaitsieran konpentsatuko dituzula zera guzti horiek. Ez dakit nola ari zareten prestatzen, erronka berezi hau. Bai, hori da. Hasierako ideia ematen du behintzat, goian edo, korrikalaria helduko dela, heldu ahal dela lehenago. Beherantza, azkenean, bizikletarekin ez duzu hainbesteko esfortzua egin behar eta errazago zoaz. Baina, bueno, ikusiko da, eguraldia be hoberantz ematen du datorrela ostiralerako behintzat, baina, ez dakigu, a ber zelan dauen, terrenoa. Bai, ni nago, bueno, ikusten eguraldia, a ber, euria egiten dauen edo, azkenean, ba, euriak, kaltetzen dau apur bat txirrindularia, baina, bueno, <laughs> baina ez dakit. Dirudi eguzkia datorrela azkenean barikurako. Bueno, orduan lehia estu da gutxienez, ez? Bai, bueno, espero dugu, ez dakit, hori, jaitsieran berak irabaziko nau seguro, baina espero dute igual gorantza, ba, ez dakit, apur bat, bai, pike apur bat egotea behintzat. Erronka guzti hau, bueno, Arrankudiaga Zalloko mendi lasterketaren, atarikoa da, baina enmarkatu behar dugu be bai erronka solidario baten, bat bada, ez? Eta badauka, ez? Elkartasun, ukitu hori, hain zuzen ere, Ezkerrako Lagaren elkarteari, bueno, bideratuko dituzue erronkatik ateratako etekinak. Orduan, bueno, azaltzen badiguzue pixkat, ez? Erronkaren, bueno, elkartasun faktore hori, bueno, nola iritsi zareten, ez? Eskerrak ahulak garen elkartearekin, harreman hau edo, bueno, ekitaldi hau antolatzera. Bai, ba, pentsatu genuen hori, apostu moduko bat egitea, baina ez dirua irabazteko, ba, pertsona batek dirua irabazteko. Nahi dugu diru hori edo, ba hori, elkarte batera bideratu, eta, daukagu Eskerrak Ahulak Garenen, Ainhoa da ezaguna, herriko ezaguna, eta ba, pentsatu genuen horretan, eta berak baiezkoa eman zigun, eta hor etorriko dira, ba, parte hartzera erronka honetan. Eta gero, ba, hori, ekarpena izango da, ba, bertan, ba, hori, bueno, jendeak, apostu edo egin beharko du 2 euro, ba, a ber nork irabazten duen. Hori, apostu bakoitzeko, ez? Bai, eta 2 euro pagatuko dira, Bai, baina, bueno, Bai. nahi beste Bai. aldiz alda, Bai, apostu, bai, bai. Eta hori, aukeratu behar dute ea nork irabazten duen, eta zein denboratan, Hori da, egiten duen. hori da, bai. Eta gero irabazten duena, ba, egingo du holako saskitxo bat edo, ba, holan, uste dut. Gogoratuko dugu, bueno, ikusle eta entzulei, Eskerrak Ahulak Garen badela Ainhoa Jungituk sortutako elkarte bat, ez? Esklerosia anizkoitza duen, bueno, ba, pertsonei nolabait, bueno, ba, ikusgarritasuna, emateko. Apostuak egunean bertan, bihar bertan, egin behar dira, imajinatzen dut, erronka abiatu aurretik, baina imajinatzen dut herrian ja egongo dela zurrumurruren bat, edo gutxienez, hau Bai, bai. extraofizialki hitz egin dela, ea nor izango den, Herrian badabil, basatik pasatzen zara eta mundu guztia dabil, zer, zenbat tardatuko duzu, zer, zelan doa entrenamentua, dana dabil hor, atera nahian, ez, zenbat, denbora egiten duzun, Bai, edo? nik uste dana daudela Ugaitzen alde, baina ez dakit. A ber, euriarekin, ba, igual parekatuko direla kontuak, eta hori, gero egunean bertan, ba, erronka hasi eta 30 minutu emango ditugu, ba hori, apostuak egiteko. Eta hor, 30 minututan itxiko da, ze gutxi gora behera, bueno, ez dakit, Goikogane inguruan ibiliko gara, bueno, A ber, ikusiko da. Eta hor ja, ba, jendeak erabaki beharko du noren alde egin, Baten bai. edo bestearen Bai. alde. Eta gizarte etxean, ez? Hori bai, gizarte etxean Bai, eta, Eta ikusi beharko da, bai. Ah, streaming bidez edo, Baina gizarten bakarrik, eh? Gizarten. Jarriko ditugu bi pantaila eta hori bara bere ibilbide bera nondik doan, eta, asmoa da grabatzea zuzenean, ba, GoPro baten bidez edo holako kamararen bidez, baina hori ondino gabiz. Bueno, baina badugu, logistikan hor, ez da Bai. erronka hutsa, badugu hor, Bai, saiatuko gara. Eman nahi diozu ikusleei ere nolabaiteko Bai, hori, herria behintzat egotea, Bai, bai. edo pika egotea herrian. Ondo, ondo. Ikusi dut ere, egin dituzuela elastikoak, erronkan parte hartzeko. Imajinatzen dut direla, ez, zera, bakarrak, ez? Ez dagoela besterik edo Bai, bueno, itxi dut, jarri ditugu salmentan bai. Ba, hori, batzuk animatzeko mailotarekin Ugaitz eta beste batzuk, ba, ni animatzeko, baina ez, eta oraindik ere, ba, erosi ahalko dira, barikuan egin ahalko da eskaera norbaitek nahi badu, ba, bueno. Oso ondo, eta barikoa, bueno, esan dugu hor, bueno, erronka horrek bai sortu duela, bueno, zirrara bat, herrian, baina, bueno, berez, zita borobila, zita garrantzitsua ere bada, larunbateko, Arrankudiaga Zalloko mendi lasterketarena. Ez dakit une honetan nola dauden izen emateak, bueno, nolako lasterketa aurreikusten duzuen larunbateko. Bueno, ez dakit, igual aldatu behar dugu izena, ze egongo da lokatza bertan, eguraldi txarra dator zapaldurako, baina bueno, iaz be eguraldi oso txarra edukin genuen, baina bueno, eta inskripzioen aldetik, ba, ez dakit, 300 da piku parte hartzaile daude izen emonda ja, baina bueno, ondino aukera dago oraindik bai, egunean bertan be aukera dago. Gaur gauean itxiko dira inskripzioak egiteko aukera internet bidez, baina gero larunbatean bertan egin daitezke be bai. Eta hori daude bi aukera, trail herrikoia eta mendi maratoi erdia. 12 ediziora iritsi zarete aurtengoan, bueno, nolabait, egin du bere ibilbidea, hamarkada gainditu du, lasterketak, nola baloratzen duzue? Kirol probaren eboluzio hau, bueno, eduki duen garapena eta baita herrian izan duen harrera, eskualdean. Ez, bueno, ni adibidez mendi lasterketetan eta Aritz gehiago ibiltzen dela, berak jakingo du, baina, ematen du hori izentxo bat edo hartzen ari dela. Lehenengo proba horretatik. Bai, ba, lehenengo ez dakit zenbat, parte hartzaile egongo ziren, 100 inguru edo, ez dakit. Ja, ez dakit noiz izan zen, ze urtetan, Baina, bueno, gero joan gara, ba, hori, sartzen trail herrikoia, gero txakurkrosa aurten ez dugu egingo, baina, aurreko urtetan ere egin dugu, aurten atsedenalditxo bat hartu dugu horrekin, baina bai, ba, herrian, gainera herriarentzat badaolako egun garrantzitsu bat, ze, ba, azkenean, kanpotik datozen jenteaz aparte, ba, herriko, ba, ez dakit, 100 laguntzailetik gora izate ditugu, ba, parte hartzen be bai, ba, hori, trail lasterketetan, eta orduan nik uste gero sortzen den holan jai giroa eta, ba, polita izaten dela herriarentzat. Hori ere importantea igual da azpimarratzea, ez? Ba, jende asko dagoela hemen, trailaren atzean, osea, jende askoren, lan boluntarioa behar dela, ez? Horrelako ekimen bat aurrera ateratzeko. Bai, hori da, lantaldea dago urtean zehar ba antolatzen, baina gero, ba, egunean bertan, ba, hori, esan dudana, 100 gora laguntzaile edo egiten ditugu normalean, eta dana borondatez egiten dute, eta, ba, ez dakit, elkarlanean sortzen dugun lasterketa modura hartu dugu hau, eta hori, ba, herria, ba, Euskal Herri mailan, ba, ez dakit, ba, azkenean, leku askotatik dator jentea, eta ba, Bueno, giro polita orduan aurreikusten duzue bai, printzipioz bai. baterako. Ba, euria, Ia, ia, eguraldia. Bertaratzen diren zale eta ikusleentzako gomendiorik, eguraldi kaskarra iragarrita da badago ere, badago nonbaitera gerturatzerik, ba, bai korrikalariak, animatzeko. Bai, ba, hor, bueno, a ber, hasteko kotxez, igual ez etortzea, garraio publikoa erabili badute hobeto, ze azkenean Arrankudiaga da herri txikia, eta Sollotik ere pasatzen da, orduan Sollora hurbildu daitezke, eta gero mendi puntatik ez da pasatzen, baina Madalena, Basakoetxe, horra hurbildu daiteke jentea, leku politak dira, eta ez dakit. Ba, guardasolarekin, baina bai, etortzea jentea bai. Primeran, ez dakit azken konturen bat nahi duzuen, apuntatu, jendea jakinaren gainean, egon dadin, zerbait, berezia nahi duzuen, aipatu lasterketari buruz. Ez dakit, bueno, gu lagunak garela, baina Bai. baina bihar emango dugula dana bakoitza. Bai, azkenean gu, herriko kirolariak gara eta gure asmoa da hori. Gainera aukera izan da gauza on bategaitik, ba, daukagun guztia emango dugula. Gogoratuko dugu erronkaren, hitzordua, bihar ostirala, ze ordutan, abiatuko zarete? Seirak laurden gitxitan. Seiak laurden gitxitan. Plazatik. Bai. Plazatik, eta, Bai, bueno, plazatik. aipatu duzuen bezala, gerturatzen denak ere, bueno, akaso edukiko du jarraipena egiteko aukera Bai, bueno, gizarte ibilbidean zehar jarri daitezke ikusten edo, baina bestela, ba, gizarte etxean, ba, jarri daitezke, bai, pantaila aurrean, eta hori, jarraitzeko. Ospatuko duzue nolabait, gero bukatzen denean. Ba, zerbait egin beharko dugu, eh? Ez dakit, depende. Pike asko badago igual ja ez dugu berri. Ondo afaldu edo, bueno, beti izan ditugu pikeak, baina, Bai, bai. baina ondo eramaten gara. Bai. Bueno, ba, mila esker, hona bertaratzeagatik, erronkaren berri ematera, irabaz dezala, indartsuenak eta, bueno, gero jarrai dezala zuen laguntasunak, ostiraletik aurrera ere, hori dela importanteena. Mila esker,. Eta Bai, nada, bai. zorte on ostiralean eta zorte on baita ere larunbateko lasterketaren antolakuntzan. Ba, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ba, honaino, denboraldi berri honetako lehen saioan, ba, eskaini behar genuen eduki guztia. Gogoratu, Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera Bideo Podcast magazine honek, ostegunero egingo duela bere emisioa ordu batetan, badakizue, aiaraldea puntu eusen ikus dezakezuela. Mila esker guztioi, hor egoteagatik, espero dugu gozatzea sartu ditugun aldaketekin, bueno, platoarekin, mahaiarekin, eta barrarekin, beste hainbat arlo ez ditugu aldatuko, eta, esan bezala, ba, egunerokoa eta eskualdetasuna landuko dugu, bai tokiko erakundeen ikuspegitik, zein elkarte edo gizartean mugitzen diren beste eragileen aldetik. Eta, bueno, gogoratu aiaraldea puntu eus, hedabidea, eta web orrialdea bisitatu dezakezuela egunero, ez duzuela itxaron behar, osteguna heldu arte. Eta, bueno, ba, bereziki bihar eta asteburuan agenda duzuela jakiteko nola antolatu zuen, aisialdia. Eta, bueno, ba, gehiegi luzatu gabe, esandakoa, hurrengo astean berriro ere ostegunean hemen egongo garela ordu batetan, eta beste gonbidatu batzuk izango ditugula, tokikotasuna eta pilpilean dauden, gaiak lantzeko. Besterik gabe, laster arte.